Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, Pitagorasen teoremekin jarraituz, ariketa zailtxo bat egingo dugu. Gogoratu aurreko bideoan Pitagorasen teorema azalduen izuela. Hau esan dizudan bezala, figura honen azalera kalkulatuko dugu. Horretarako lehenik, A altuera kalkulatu behar dugu, eta horretarako Pitagorasen teorema erabiliko dugu. Esan bezala, alde luzea, hipotenusa, 23 berbi, eta orain katetoak. A berbi, kalkulatu nahi duguna, gehi 13 berbi. Hau, bat zen dagoenez, beste kaldera gehitzen pasatzen da. Beraz, 23 berbi, minus 13 berbi, berdin A karratu. Beraz, A kalkulatzeko, dana honen erro karratua egin behar dugu. 23 berbi, kein 13 berbi. Honen erro karratua. Eta gutxi gora bera, 19 zentimetro izan da. Beraz, behin hau kalkulatuta, karratuaren azalera kalkulatuko dugu lehen da bizi. Gogoratu, karratuaren azalera aldeen biderketa da. Beraz, 19 lehen kalkulatutakoa, bider 25. Berdin, lauren da 75 zentimetro karratu. Triangelua kalkulatzerakoan, altuera bider oinarria zati bi formula izanik. Beraz, 19 bider 13 zati bi. Berdin, 123,5 zentimetro karratu. Eta gogoratu, beti karratu azalera delako. Eta azkenik, azalera totala kalkulatzeko, hauen batuketa egin behar dugu. Kasu honetan batuketa, 500 eta 98,5 zentimetro karratu izanik. Hau izan da dana, mila esker eta gogoratu. Sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.